Etxarrean az, etxeak, kaleak eta mendiak, baino zerbait gehiago da. Herri bat, herritarrok osatzen dugu. Egun hauetan erosketak egitera joan garenean, hutsik ikusi ditugu gure kaleak. Egun luzeak pasa ditugu etxetan sartuta. Batzuentzat latzak izan dira, besarkada bero bat norbait galdu duzuen guztientzat. Beste batzuk, hor egon zarete atera gabe, txintxo. Benetan, zorionak. Badakigu etxetik atera eta eguneroko martxa hartzeko garaia azkar iritsiko dela. Denok normaltasunera bueltatzeko irrikitan gaude. Aurrekin plazara ateratzeko gogoa dugu, mendian lasterka edo poteatzera. Horretarako, herriari bizia emateko, pertsianak altxatzen ditugunean, bertan lan egin eta bertan kontsumitu behar dugu. Elkarri lagunduz izango da, Etxarrean az herri berriz ere.